Gidatuta gehienetan, sinesgarritasun, agertutasun beldur bat lortuz. Denbora espazio fikziozko eta ere fantastikoen eta egunerokotasun banalenaren arteko oreka horretan datza esango nuke liburu hauen, ipuin hauen lorpenetako bat. Laugarren hitza ez uste aipatuko nuke. 29 ipuin kontrazalekoarekin berrogik, ezki kontatu ez badut, bildu ditu Ibanek eta guztiek lortzen dute irakurlea ez ustean harrapatzea. Batzutan, amaierako lan batekoarekin, bestetan ipuinek erdibidean hartzen duten bihurgunearekin edo errebelazio txikiekin. Irakurlea eroso dagoenean, erantzuna aurrez aurre daukala uste duenean, bizkarretik erasotzen dio ipuinak gaur egun horretan. Bosgarrenik eta F letran fikzioa eta haren aizpa fantasia batera doaz nire izteritxo honetan ez. Aske dabil oso aske zaldua narrazio hauetan eta trebe fikzioak eskaintzen dizkion baliabide ugari eta askotarikoak erabiltzen. Literatura izatekotan fikzio narratiboa dela uste duen egile baten lana da. Alegia narrazioaren autonomian eta mundu fikziozko imaginarioen berezkotasunean sinesten duen ipuingile baten lana.